Gizateriaren historiaren gehiengoarentzat dantza aire zabalean garatu izan da. Pertsonak basoetan, herriko plazetan zein eliza horretan elkartzen ziren dantzaz disfrutatzeko. Aurten naturara salto bat egita dugu xede dantzaren nazioarteko egunaren harira. Kale, plaza, parke, estadio, hondartza, aparkaleku, baso, zeru azpian edozein tokitan dantza egingo dugu. Dantzarekiko pasioa bultzada natural bat da. Dantzariek unibertsoarekin bat egiten dute eta natura euren barruan sentitzen dute. Urte guztian zehar hartzen edo ematen ditugu dantza klaseak, entxatzen dugu eta lau pareten artean jarduten dugu. Dantzari eskainitako egun honetan desberdintasuna markatuko dugu, guztion aurreko praktiken bitartez. Euria egin dezake, eta hotza, eta lur desegoki baten eta musika urrunera eramango duen haizearekin egingo dugu dantza. Baina mugimenduen edertasunak eta aurpegien alaitasunak beteko dituzte oinezkoen bihotzak. Prest eta bagoaz. Horixe aurtengo dantzaren nazioarteko eguneko mezua, eta horrekin lotuta Gipuzkoako dantzari profesionalen elkarteak antolatutako ballet erakustaldia. Emanaldia, ekitaldi hau antolatzen da nazioarteko dantzaren egunaren inguruan antolatzen diren beste ekintzen artean. Apirilako eta 9an izaten da urtero nazioarteko dantzaren eguna, eta guk Gipuzkoako dantza profesional elkarteak antolatzen dugu 3-4 ekintza. Da bat izaten da hau barra klasikoa. Atzo adibidez egin zen Okendo plazan dantza kalean. Eta aurreko asteko ostiralean, larun batean egin zen Lasarteko dantza eskolen erakustaldia. Eta aste santuko Pasko astean egingo da Artelekun dantzarientzat eta irakasleentzat dantza ikastaroak, eta hori izango da dantza klasikoa, jazz dantza, garaikidea, egongo dira hor, 5 egunetan zehar, egun osoan, nivel desberdinak. Izan ere eta dantza askotan areto eta antzokiekin lotzen badugu ere, ez alda dantza historikoki paisaiarekin harremanean ikusi dugun arte eszeniko bat? Dantza gizateriaren historiaren parte da betidanik. Espainian eta Frantzian aurkitutako labararteak erakusten du duela 10.000 urte ere, jendartean dantzak edo mugimendu jakin batzuek garrantzia handia zutela, bereziki erritoak eta ehizako eszenak kasu honetan. Antzinako gizarteetan, bai Egiptoko, Greziako eta Erromako zibilizazioetan ere, dantzak presentzia handia izan zuen. Erdi Aroan eta Eliza Kristaua medio dantzak ikuskera oso desberdinak izan zituen, batetik lizunkeria gisa hartzen zena, bestetik errito kristauetako parte ere izan ohi zen. Errenazimenduak artearekiko eta dantzarekiko beste jarrera bat ekarri zuen. Italiako eta Frantziako gorteak dantzaren garapengune bilakatu ziren. Catalina de Mediciren gorteetan, Enrique Bigarrenaren emazte italiarraren gorteetan, lehenengo ballet formak sortu ziren 16. mendean, eta ordutik gorakada itzela izan du. 20. mendean, lehen gerrate mundialaren ostean, dantzaren baloreak zalantzan ipini eta bakarkako espresio eta bizitza dinamiko baterako bide bezala errepresentatzen da. Errusian baletaren berpizkunde bat gertatzen da, Anna Pavlov, Stravinsky eta Pablo Picasso bezalako artista, konposatzaile eta koreografoen eskutik. Paraleloki, baletaren iraultzarekin batera, dantza garaikidearen adierazpenak sortzen doaz. Egun, dantza gorputz eta lengoai adierazpen nagusia da, milaka milioi herritar bereganatu dituen gorputz adierazpena. Horren zantzuak ere aurkitu ditugu Gipuzkoan, Urumea ibaiari loturik, 1048 parte hartzaile ume eta gazte, balet ariketak egiten barandilari loturik. Lehenengo izan dira txikiak, barra txikia izan da lehenengo, eta bertan parte hartu dute 453 lagunek, okerrezpanago, eta gero izan da barra hundia. Barra hundian parte hartu dute 605 hortik izan da. Denetara partaideak 1058 hortik izan dira, eta bai, lehenengo txikiak egiten dute beraiena, errasagoa,
eta gero nagusiak. Barra kalean egiten da, orain dela urte askotikan, da helburua zen, dantza klasetan egiten ziren ariketak, kalera ateratzea, kaleko jendeak ikusteko, familiakoak ikusteko, beraien aurrak zer egiten zuten klasetan, ez? Jendeak ezagutu zezan. Elkartean gauden irakasleok egiten dugu txandaka urte bitik behin aldatzen da ariketak, ez? Den hori pasatzen diegu DVD-a, karri, eta ikasten dugu gure eskoletan, da gero denok berdina egiten dugu. Urte bitik behin aldatzen da ariketa. Hain justu Gipuzkoako dantza profesionalen elkarteak dantzaren alorrean sortzen diren kezken gaineko erantzunak bilatzea du xede. Formakuntza, bereziki irakasleendako formakuntza eta baita dantzariena ere da bere kezka nagusia. Beti ere ahaztu barik sentsibilizazio lana. 1980an sortu zen elkartea, 3-4 irakaslek sortu zuten, beraien kezkak, beraientzako ikastaroak antolatzeko, gero hortik zabaldu zen ikasleentzako ikastaroetara, gero gaur egun egiten diren emanaldi o ekitaldi guztietara, ez? Geldika joan da azten, orain bazkide gehiago gera, leno hasieretan gutxiago ziren da, eta horrela, geldika. Eta hor doaz ariketak, beroketak, plie, eskumara eta ezkerrera. Bate mantondu, eskumara eta ezkerrera. Ronde jamater, eskumara eta ezkerrera. Adagio, eskumara eta ezkerrera, eta beste hainbat. Bai, 6 urtetatik nabil ekitaldi honetan. Urte osoan nabil ensaiatzen hau eta iristen denean momentua gustatzen zait eta gustora nabil. Baran egiten ditugun ariketa batzuk jendeari erakutsi. Oso gustora egiten dugu eta pena bat da obrakin egotea, zeren egiten da normalki La Kontxa Barandian, baina 2 urte daramatzagu segidan hemen egiten, eta, beste esperientzia. Asko zeren poza handia ematen du, eta laitasuna, eta eguraldi honekin hobeto. Nik uste dut akademia guztiak elkartzen direla, eta irakasle guztiak elkartzen dira eta dantza prestatzen dute eta gero erakusten digute eta ikasten dugu. Kanpoan egitea ala barruan? Kanpoan, ez dakit, paisaiakin eta horrela, hobeto egiten da, ez dakit. Oso ondo, partaide asko, ikusleak ondo, jendea, giroa, dana zoragarria izan da, oso ondo izan da dena.